Ean hor kulertzen duen hau, only Twitter reals, bakarrik Twitterko jende errealak kulertuko du hau, ongi etorri berriro, kabalara. Eta honetan, badugu bi pertsona super berezi, badugu hasteko Aritz Landeta, gure super kolaboratzailea. Kaixo, aspaldiko. Eta badugu bestetik, atera eta sarreratik atera dugu, egin dut teletransportatu, eta eseri hemen gure ondoan, Unai Rivera! Potro. Bueno, txalo bero bat, ez? Ale, baina fuerte. Ze ongi inguratuan nagoen. Eta badut iruzkintxo bat egiteko, konturatu naiz bik eukazte bisera bat eukasketa bat jantzia. Posible da, badakizue badagola jende hori jazten duena burusoil, ez gatzeko burusoil? Zuen arrazoia hori da? Unairena, igual. Nik egia zan. Daukat, oraindik, zer gorde bizen azpian. Baukazu txuleatzeko adineko ia ordua, ongi da. Zure arrazoia hori da, Unai? Nik ez dauk aldotxaz, nik jagin ditun implante injerto kapilarrak, norbaitek ireki barzun Euskal Herrian bobeda hori, hasiken izan naiz, sentitzen dut. Retoke estetikoa. Turkiara juntzea? Guztik Turkiara jun naiz. Egezu pak egazkinean jun, Tur Istanbul eta itzuli koma batekin ilan. Utzi naute arrautze gozi bat bezala, eta jazta. Bueno, ikusten da, kaso, hile zoragarria. Niagat My Little Ponyren txirikorda. My Little Pony. Eta zein da zuen Gipuzkoako gizonaren impersonalizazio onena? A ber, badakizue egiten imitatzen Gipuzkoako gizon bat? Bueno, Unaik egin du ja, igual, ez? Potro. Naiko, ondo, ez? Nik eske Gipuzkoa asko ikusi dut. Bertxotan ingo aldeu. Txortan, etzekak bi. Eta egia da, rumorek dioten bezala gizon cis heterosexual bat zarela, Unai? Bai, ni gaur natorronera gizon cis heterosexual mindu bat nahizelako, bale? Eta gure lekua eskatzera nator. Eta zu, Aritz, gizon cis heterosexual bat zaren rumorea egia da, edo utzen ezu misterioan eta airean utzi? Bai, nik uste dut momentuz airean utziko dudala. Sorpresa. Norberak egitea bere pelikula, eta galdetu kaletik. Bakoitzak egita bere fanfika, ez da? Hori da. Ogi ulertuko da, ez da daiteke fanfiki. Crea tu propia aventura. Bazegoen olako Netflixeko film bat, Black Mirror zela, zuke hautatzen zenun filma dola egin, eman aukera A edo B edo C, aluz horla sortu. Bai. Eta ze presetorri zarete, pozik zaudete hemen egoteagatik? Beti, bai. Super pozik. Ni kalde batetik bestera pasan nahi nuen, así que oso ondo, jazta. Ze izango, kritika konstruktiboa edo destruktiboa? Ez, nik uste pixka denetik, no? Bai, saiatuko gara dakiguna esaten, hanka gehiagi sartu gabe. Ez, badakizu eta kitxo, ez? Hola jomarra, segurtasunarekin. Ondo. Izan bera ziurratxo. Guztiz. Ba, bueno, orain emango dugu tartean nola, hemen badugun gure parean Unaik ezin du sarrera egin, eta hortarako ekarri dugu Laura, sarrera eder bat egiteko, beraz, Laura, mesedez, zurea da, zure denboratxo hau. Sorpresa, kaixo, zer moduz? Bueno, ni argi dago ez naizela Unai, Laura naiz, eta Unai mailan dagonez, pues, protagonismoa pixkat banatu egu, ez da izango dena bera, ez? Gaurko gaia, joder, nire gustokoena, intzelak, nola ez? Norbaitek ez du izango Twitterrik eta orduan agian kokapen txiki bat beharko du jakiteko zer dira intzelak. Bueno, intzel da termino bat inglesatek hartuta eta esan nahi duna da direla zelibeak nahi dutelako, haiek autu hori egin dutelako. Baina nondik datorren hau? Nortzuk dira intzelak? Bueno, sorpresa, berrirore, intzelak dira gizonak, bai helduak eta bai gazteak, eta, bueno, euren pentsamendua da, feminismoari esker, borroka feministari esker, guk, emakumeok, erabaki dugula, edo ahalduntze prozesu batean gaudela, eta orain dakagu aukera erabakitzeko norekin oheratzen garen. Eta, sorpresa, batzuk, pues, ez dira sartzen ekuazio honetan. Orduan haiek hori hartu dute, atake bat izango balitz bezala, baina, bueno, oxala hori bakarri izango balitz, baina ez da hola,
haien artean nahiko antolatuta daude. Ardatz badakate amankomunean, dela emakumei zuzendako gorrotoa. Eta, bueno, ez dut gehiago kontatuko, utziko diet, Maiko bi gizonei aberse kontatzen diguten. Ale ba, agur! Gauza bat barkatu, inciso bat. Laura, gizona, ztu. Bale, ya, esto ya, Bueno, fuerte hasi dugu ja, saioa. Zer da, hau? Bueno, goazen apur bat lasaitzera, eta orduan hasiko gara objektuaren ariketarekin, ezagutzen duzue ongi biek, nik uste dut. Eta nork nahi du erakutsi lehenengo objektua? Bueno, nik ez dut gehiagin jan burua, tekarret mugikorra, Redditarekin irekita. Oz. Nik uste dut, nik apur bat mundu honen inguruko ezagutza eta jasu dela hortik eta gustatu zaitere hor trasteatzea eta ezagutzea horrelako komunitate turbioak eta horregatik. Azaldu alduzu zeran Reddit, behar bada jendak ez ezagutzen Reddit? Bai, Reddit da foro bat, subreddit deitzen diren horri alde ezberdinak dituenak eta normalean bakoitzak tematika bat eukitzen du. Eta justo Redditen batez ere komunitate anglosajoian eta bar, pila bat incel komunitate eta sortu dira eta horren bueltan badago non bilatu eta non irakurri. Ados, beraz, ez baduzu ezagutzen Reddit, gomendio bat da jenari... Ez ezagutzea. Iristen baza Redditera esan nahi du ibilizalera tokiturrutatik ez da? Bueno, gero gauza polita da ere, leku guztietan bezala. Bai, badago subreddit bask. Bai. Nik hori ezagutzen dut horregatik. Mila eskerrek hartzagatik berri objektu ez material bat, baina materialifikatzen dena mugikor batean. Egia da, hori ez dut esan. Aldarrikatu nahi nuen aplikazioen materialitatea. Edo baita ere agian gorputza ez dela behar, askotan, ez, gauza... Zo proposa. Eta zuku nahi zer ekarri digozu. Marko bat argazki batekin, nik ekarri nahi nun, nitun bastante pertsona, marko honetan agertzeko, batez ere euskal Twitter mundukoak, baina nahikoa sartzen direla gurekin pentsatzen dugu gehiago sartzeko moduan. Orduan, ekarri dut, nik usteet, 2000 urte inguruan jaio geran pertsonen referente bat izan dena, nik usteet, oso intzela eta oso garrantzi gutxi ematen zaio. Da, Spinky, leizitauneko pertsonaiak, espantoso, pertsonat insoportablea. Eta nik usteet gaur egun hau materializatuko zela intzel batean guztiz. Horan da pre-intzel momentu. Pre-intzel, aur bat zen ez da? Bai, osa pertsona. Proto-intzel. Proto-intzel bat zen, bai, guztiz proto-intzel. Orduan, hau 10 urte barru intzel bat zen, bai, guztiz. Hon karri dezu apurot erakusteko intzelak nola ziren lehenago. Karo, jakin behar da nondik datozen eta ze trauma dituzte. Hori da, erakartza bezala Donald Trumpen aurra zenerako argazkia eta orain ez, apur bat hola. Guztiz. Mila esker, irudi ederra daukagu hor egia esan. Jantze dago apart minion bat bezala, ez? Eske barkatu, gero sartuko gera, baina pajarita superintzela da, Nik erabiltzen dut. Bai! Agian intzela naiz. Izan zaitezke, agian bai. Ezin dut pajaritarekin, sentitzen dut pajarita erabiltzen dezuten gizona, pero ezin kontra. Emakumeak eta ez gizonak posible da. Hori da, guztizala. Ados. Bai. Sandu. Bota dut. Eta lehenengo iritzia, lehenengo eta asko. Mila esker, unai ekartzagatik super objektu hau, baditugu, baina analogikoa da, ez? Baukagu bat ez material eta beste gaina, argazki analogiko bat, orain ikan ikusteko dago. Sartuko gara saltxan, sartuko gara interneten barkatu hobeto esan da ere bai, nik ustet. Zuentzat, bakigu intzel, aipatu bezala leheno Laurak ere bai da, nahita, edo nola da, bikotekirik ez duen pertsona, baina bere gogoaren kontra ez da. Zuek zer lotzen duzu intzel fenomenoarekin zuentzat, zer irudikatzen duzu intzel bat irudikatzen duzuenean? Nik uste dut hori bi ulerkera daudela batez ere, ez bat da hori, dela como hitzak esaten duena modu bertxian, ez, hori, nahita ere, harreman sexual eta afektiborik ez daukan pertsona bat, baina gero ere horrekin asoziatzen dira beste gauza asko. Lehenengoak berez
ez du zertan arazo bat izan, ez, segun zadinetan, porque diskurso hauek gaiagatzen dira askotan jende oso gaztearen gana, eta jo que sea, 13 urte baituzu, pues, oye, pues normala da, osea, esan nahi dut, jo que sea, harremanik ez izatea, edo, ez dakit. Baina, gero ere hau asoziatzen da, ba, bueno, beste zirkulo batzuetara, kriston ba, autoestima bajua daukatela razionengatik, oso erresentituak daudenak, eta, bueno, eta azkenean pues, jausten direla, diskurso misoginoetan eta horrelakoetan. Bai, ni guztiz ados horrela pixkat gaitzeko, bai, iruditzen zait, dela, ez dut arazo bat bezala ikusten pertsonatek ez ligatza, sin más ez dezu ligatzen, no pasa nada. Arazoa dago hori politizatzen dezunean eta identitarismora eraman dezunean, eta zuk diozuna hortik sortu diren diskurtsak. Sin más, ez da zer pasatzen zure desirak ez betetzagatik, ez da zer pasatzen ez dezulako ligatzen, ez dezulako follatzen. Gauza bat, que no pasa nada. Pero hortik ateratzen dituzunan ondorio batzuk mundua zure aurka egongo balitz bezala, super misoginoak ez maiti ezin da, jazta, no? Frustratu bat zera eta kitxo. Ikasi behar da, ezin dezula beti lortu nahi duzun guztia, ez? Claro, guztiz. Egia da hori, pues, azkenean sistema patriarkalak ere gizonekiko jartzen dituela, ez dakit nola esan, espektatiba batzuk, ere gero hauek dakartela frustrazio hori guztia, ez? Jo que se, pues, hau da gizon talde bat ikusten duena, beste bere adineko beste batzuk eta bere inguruko beste batzuk doazela espektatiba hauek bizitzen, betetzen eta beraiek geratzen direla atzean, eta azkenan jausten dira, pues, zuk esan duzu bezala, pues, resentimentu horretan. Eta gainera, alda egon inkluso politizazio egoki bat rollo bitu. Gaude gizarte batean nun gizonek, no esango nuke, monopolizatzen duten sexua, eta ez horren aurka gaude, pues estamos a tope con ello, ez degulako monopolizatu nahi sexua, eta ez degulako nahi bakarrik gure gainera hortza, orduan hartzen dugu erabaki bat de sexua modu konstiente batean praktikatu, edo inkluso ez praktikatu, baina ez, irakurketa hori egin ordez, biktimak ez degulako txortan egiten. No, ezin. Gainera antolatuta daude talde baten modu batzutan edo ez? Horako foroetan ez fortxan edo... Bai, bueno, nik hori horren inguruan esango nuke beste herrialde batzuetan bai dela nabarmenagoa, esan dudana, komunitate anglosajoian eta oso antolatuta daude, bueno, oso antolatuta, en fin. Presentzia handia daukate foroetan, bertan ere retroalimentatzen dira, eta sortzen dituzte euren teoriak ere, gero igual komentatuko ditugu gehiago. Baina egia da, hemen azkenean intzel mugimenduaren barruan edo matiz asko egon daitezke, persona mota asko eta beste gabe. Hemen nik ez nuke esango komunitate anglosajoian bezain antolatuta edo bezain indartsu daudenik. Ez da gehiago jente konkretua, asoziatu alduguna pentsamendu horretara edo mugimendu horretara, baina ez komunitate antolatu bezala, nire ustez. Ez da etorri mugimendu intzel orainikan intzel izenarekin Euskal Herrira oraingoz? Nik ez nuke esango egia esan. Nik ez dut, komunitateak como tal zuk diozun bezala, nik ere ez dakizkit gehiagi, zerbait dakit, pero ez dakit zehazkin nun dauden komunitateak antolatuak roioia modu sistematikoan, hori ez dakit. Pero nik uste guztiz ados nago, Euskal Herrian dela gehiago perfilak. Daude perfilak, daudena diskurtso bat garatzen, batez ere sare sozialetatik eta ikusten dezula ditula, kriston joera intzelak, baina ez dutela identifikatu zer diren oso ondo, nik uste dut. Nik uste hor baukatela toki bat zuzeueko iruzkinen sekzioan. Guztiz. Eta nolata sortzen da fenomeno hau ez? Hau da, purat, olatu erreakzionario bat, gisa, ze ultraeskuinarekin ere oso lotua dagoen mugimendu bat da. Bai, nik alera esango nuke nahiko transversala dela, Eta, egia da gero, lerrokatzen dela mugimendu batzuekin, eta hartzen dituela izaera konkretu batzuk, ere nik zentzu horretan jakokatuko nuke ere olatu antifeminista edo, ez dakit olatu deitu, baina, reakzio antifeministen barruan, baina egia da, igual, datorrela gauza primarioagoetatik, eta da, batez ere, jente frustratua, ez dakiela nola harreman du ez bakarrik emakumeekin, baizik eta ere beste pertsona batzuekin orokorrean, jendea bat pasatzen duena ordu pila bat etxean jendearekin ibili gabe, azkenean oso gaitasun sozial urriak dituena, eta horrek ekartzen du ekartzen ditu horrelako fenomenoak hori, gero ideologizazio, horren atzean dagoen ideologizazio prozesu bat.
nik asko jakin gabe peña honen, ezakin nola esan, irizpide sozialak esango nuke agian, baina iruditzen zait gainera hor dagoela beste fenomeno dela, sozializatzen direnean da beraiek bezalako peñarekin. Orduan, sartzen dira nik uste bukle batean de gatazkaren bila erruduntzen peña ez dezuna errudundu behar, eta nik uste, osea, ja, nik uste guztiz ados ultraeskuinarekin daukan lotura eta ikusten da, baina eske uste dela mugimendu bat ere bai bastante zuk diozuna oso transbertsala dena, osea, ez ezinena zatitu eskuin eta ezker artean edo zentro, osea, esan nahet, bueno, zentroa existitzen da, baina esan nahet, osea da, zerbait, osea da, afektibotasunetik eta behar batzuetatik sortzen dena, eta behar horiek eraman duten frustrazio batetik, osea, nik usteet, evidentemente politizatu dago, daukalako, zuk esan duzu bezala, eta landerak esan du bezala, ikuspuntu antifeminista bat, baina eske ezkertiarrak ere antifeministak izan daitezke, no? Osea, esan nahet, meloi bat, irekitzen da. Ja, hori igual, bueno, barkatu, ez gero sartuko. Ikusten da ere esker mugimenduan hori, ere reakzio asko dagoela feminismoari, eta bueno, osea, jo que se daude ere apur bat esker mugimendu asko konservadoreagoak, eta jo que se, komunean dituztenak gauzak ere incel mugimenduarekin, jo que se, incel mugimenduaren edo incel komunitatearen parte batek beti aldarrikatzen du emazte tradizionala, tradwife esaten dena, ez? Tradwife, bai. Pues hori, aldaka zabalak, osea, berez, como suposatzen dena dela fertila, aproposena umeak eukitzeko, eta apur bat daukate como persona horren idealizazioa. Ez dut esango termino hauetan, baina pues, beste mugimendu batzuetatik ere eskerdiarrak izan daitezkenak, badaude diskurso... Bai, aipatu duzu apurat zinan haien emakume kanonikoa da hori, eta hori bai bat nahiko kuriosoa, esan oso tradwife hori dagoela nahiko modan, TikToken agartza ezkide, tradwife tali zertzen hau, eta da emakume tradizional bat sukaldatzen, baina baita ere gero, da haien idola ez Doja Cat bat edo hentai animeko titian didun, marrazki bizidun bat, edo hori kuriosoa da ikustea horrek zer ikusua duen mugimendu horrekin. Bai, eske horrek erakusten da buru bat, como mugimenduak dituen matiz guztiak, eta korronte ezberdinak incluso, no? Hasi daitezke, osea, jende bat, bueno, jo que se, hitz egiten duena gizonen, no esaten da? Masaiezurra, hori da. Masaiezurraren tamainaren arabera, badirela proposagoak harremanak eukitzeko, edo irakurtzen direla horrela, proposago bezala harremanak eukitzeko, eta horregatik ligatzen dutela gehiago, eta dago teoria bat horrezaten duena, ez? Eurek esaten dute, gizonen 120 harremantzen dela emakume guztiekin orokorrean, no? Eta, osea, nola, ez dute dagoela txarto egin da banaketa, edo hori da euren diskurso. Korronte batena, pues. Nik hor, osea, iruditzen zait, ezin gerala erori ere kriston edo superpolitizazioaten rollo. No, eske peña honek bilatzen ditu adioz emazte perfektuaren irudi hori eta no seke, eske jende hau sortzen da, osea, jende hau ez da inoiz izango homogenea, ze bakoitza sortzen da bere desira eta beharretatik. Orduan, esatea bilatzen dutela pertsona bat, perfil bat, bai, eta hori badago, pero realmente eske direna frustratu batzuk nahi dutena txorta egin. Osea, eta probablemente sentitzen dut, baina berdin zai ere, igual, evidentemente bakoitzak hori ez ditu bere desirak, erakartzen dio X gauzak, baina ere ez ezin da esan, no, eske orain daude tradizioaren bila, no seke, emakume bat etxan, claro, no, eske nahi dutena da, txortan egin. Bai. Mira, adibidez gero hortzatzen dira oksimoroiak, ez? Nahi dute txortan egin, nahi dute esaute haien gogoaren konta nahiaren aurka dobera horrela, baina gero haien guru batek neska laguna duenean, aserretzen dira berekin. Eta esan duzu, ostras, orduan hor behar bat badago ere bai, traidore kontzeptua agertzen da, eta talde izaera hori, talde batzatea antifeminista edo emakumeen aurka, ez? Egiteitula batu, ezakit. Bai, azkenean badirudi dela apur bat, nolabait, talde terapia egite dutela, ez? Guztiz talde terapia. Bai, osea, beren frustrazioa, eta hori, pues, eramaten dutela, hori, teoria lokoak asmatzen da. Gero, claro, gero daude ere gintzelak, pues, asko sarruntagoak. Ez direna jausten teoria lokoetan, sin más, pues, dira, misoginoak, sin más. Bai, eta hori ere badago, sin más, peña misoginoa esan duna, sin más ez den ligatzen, eta nire izkutsa, oinarrituko da soilik, balore misoginoetan.
pero leialtasunaren kontzeptua iruditzen zait oso fuertea, en plan, no, eske pertsona batek ezakit, bikotea bota du edo neska batekin latzen hasi da, o harreman bat hasi du neska batekin, eta jogoera bere aurka palizak ematera iristaren puntura, en plan, no, es que traizonatu gaituzu, no, es que eres un envidioso, oso estaren sin más, oza, ezin dezu ere hori politizatu, en plan, no, es que traizioa, gure taldetasuna, gure koesia, hashtag envidia. Horrek usaiteke badagoela lotura bat ala ere apur bat gizonen arteko sozializazio talde batzuk sortzea, min horiek behar bada frustrazio horiek kudeaketzeko modu, galdera olako bat, eta gero ere bai, ez dakit badutela diskurtso antifeminista ere bezala oinarrez, entzelak antifeminista gira azkena, sortzen dira feminismoaren olatu zehatz jakin batean, ez? Bai, eta nik de hecho esango nuke justo hemen, aipatu dituzuen adibide hauek, lider incel bat, batean traidore bihurtzen dela eta hori, nik uste geratzen dela oso, ez dakit interneteko anekdotan edo oso zera konkretuan. Nik uste hemen nolabait lurreratzen badan mugimendu hori, dela gehiago antifeminismoaren bitartez, apur bat, jende bat hasi dena erakusten bere aurkakotasuna diskurso feministaren aurrean, eta nik uste askoz gehiago gorpuzten dela hemen inguru honetan beste modu hauetan baino. Modu baten apur bat ez hain txokante edo esatu batuarra edo horrela baizik eta egunderokotasun baten barruan ulergarriagoa dena zentzu batean. Bai, nik uste ere bai, hori zuk diozuna Euskal Herrian lurreratuko balitz errealitate hau ja antolatu bezala edo zerbait estrukturalizatuagoa bezala, izango zituzken baloreak izango ziren soilik nik uste dut antifeministak ulertuta mugimendu feministaren aurkako jardun bat burutuko zutela, batez ere desiraren edo harreman heterosexualen eredu, botere harreman eta horiek kuestionatzen dituela kontuan izan da mugimendu feministak, ez? Eta evidentemente peña honi ez zaio ondo etortzen. Ez zaio ondo etortzen da pertsonatek pentsatzea, jo, que coño voy a hacer contigo? Esanet, ez? Ja, esan nahi dut ere, askotan jende honek, eta orokorran diskurso antifeministak, ez? Hartzen du oso txarrera, kritikatzen denean maskulinitate toksikoa edo maskulinitate eredua, eta berez, ulertu beharko litzateke hori dela egin aldizuten mesede handiena. Bai. Gizon heterosexual bezala, esan nahi dut. Azken finean, haiek bali apurak aiola hortan baitere maskulinidade eredu horrengatik. Orduan, zentzu batean feminismoa izan daiteke haintzatero onuragarria. Baina, zergatik ostaren zaila inbeste gizon hauei feminismoa hona hartzea da, alako hartzen dute horrelako etxai handia bezala. Aldera hona. Ez dago erantzun absoluturik, ez? Baina... Baitze, nik ez dut horrela, ez dut identifikatzen pertsona arroio, pero ez dira pertsonak ere maskulinitatea modu hegemonikoenean reproduzitzen duten perfilak, usteet dela, zuk diozuna, más favorratik tu al resto, esan ez? Eta ia da, ikusi ordez, igual, mugimendu feminista edo balore feministak, benetan, harremana kuestionatzeko metodo bat bezala, eta arroio, sin más, gaur egungo sexu praktika edo praktika afektibo-sexualak ez dira orain arte izan diren bezala eman behar, deseraiki hori, ez da gizon bat, emakume bat penetratzen denbora guztian, badaukazu, peña honek ere, margen horrekin jolastu beharko luke, esan nahi agute, ez. Ja, eta seguramente ez badukalatzen da ere guk gizonen espazioetan eta gizonekin sozializatzen garen espazioetan ez daukagolako gaitasunik, edo ez garelako gai, benetan diskurso hau ere botatzeko eta mahai gainean jartzeko. No sé. Eta zerk eragozten du diskurtso adibidez gizonen artean edatzea edo zergatik ez dago edatua inbeste edo benetan? Ez dago ezakite, ez gara hemen ikerketan ari, baina zuen ustez. Jo, baina nik hori izango nizuke. Askotan, ebiltzen garelako espazioetan, gizon kuadrietan eta bar, eta egiatan gero kostatzen zaigu aliantza horiek apurtzea eta esatea gauzak iruditzen ezkigun bezala, eta orduan, diskurso horiek ez badude presente talde hauetan eta sozializazio esparru hauetan, oso zaila da kalatzea. Beti badator kanpotik diskurso hau, eta beti normala dela, baina bronka botatzen bezala, izan bat zela horrela. Eta inoiz badizu esaten lagun batek, oie tu, kontrolatu hau, edo mirate esto,
pues, seguramente resistentzia gehiago izango dituzu horren aurrean. Ez dakit, orduan nik uste dut hori gu, batez ere horrelako espazioetan mugitzen garenok izan garela gai. Pues, bueno, mosteko jarrera batzuk, gauza batzuk esateko, eta ez dakit. Bai, eta azkenan nik uste ere direla diskurtso deserosoak. Osa, esan Claro. eta ez datoz ondo, osa, sin más, gizon bati evidentemente ez datorkio ondo kuestionatzea bere rolak, bere harremantzeko moduak, bere sexua praktikatzeko moduak, beste gizonekin harremantzeko moduak, osa, eta evidentemente, hau kuestionatzen hastea, pues evidentemente deserosoa da, pero claro, hasi behar da. Eta evidentemente da, osa, diskurtsoa, ezin dena mugatu bakarrik peña intzelari, osa, Ez. es que peña normala, bargatu. Peña normalak ere hau aplikatu behar du, bakizu, osa, rollo. Bai. Baina azken behin berzu apurat zure oinarriak astindu eta ikusi zuen privilegioetatik ez apur bat. Baina adibidez hemen badago beti galderat, nola egin alduzu egin gizonek parte hartzeko eta implikatzeko mundu feminista baten eraikuntza horretan. Zerrenda amaigabea dela, baina zeintzuk diazuen ustez garrantzitsuenak edo hasteko ez izan intzela noskita argita garbi, baina bueno. Nik esango nuke ez bilatu aitortza. Osea, ez bilatu aitortza, ez pentsatu errekonpensa bat behar dezula, ez pentsatu zerbaiten eskertza, osea, honek eskertza bat suposatu behar dizunik, osea, sin más, egin behar dezulako, osea, egin, orain arte oso ondo bizi izan zeralako, egin konpromesu bat dezulako, sabes? Osea, esan nahi, ezin dezu, no, eske hau egingo dut edo jarrera hauek revisatuko ditut biharko egunean, bakialako eskertuko dietela eta izango naizela rollo mugimendu feministarentzat un hombre hecho y derecho, un hombre de bien, ¿sabes? De construir. Eta en plan, ez bilatu aitortza, sin más, egin behar dezutakitxo, osea, sin más. Ez izan aliatu ideala, ez da hori nahi, izan aliatu aktiboa izan ez ideala, ez? Ez era protagonista, osea, no sé. Ez dakit, nik komunitate hauen arira ere, ez nuke esango como... Osea, nik uste dut horrego frustrazio horrek ekarri behar duela ere bizitzeko modu bat oso gogorra. Osea, espektatiba horiek ez betetzeagatik frustratuta bizitzeak, segurtasun ezak, ez izatea gai jendearekin hitz egiteko, edo erlazionatzeko modu gutxi gora bera arrunt batean, ere izan behar da oso gogorra eta horregatik bukatzen duzun lekuan, ez? Orduan, pues ere, no sé, gulertzea hortik eta saiatzea laguntzen jende hori, no sé. Askotan daukagu como intzelen aurkako diskurso, a ver, evidentemente, pues ez aigu gustatzen misoginia, ez? Baina daukagu intzelen kontrako diskurso oso gogorra eta pues, nolabait ere lagundu behar zaio jende horri. Ateratzen zuen horretatik, porque es un puto agujero eta, sin más, retroalimentatzen dena, zu bezalako jendearekin ibiltzen zara, denbora guztian, estimulo berdinak denbora guztian, daukazun estimulazioa, estimulaketa dela. Adibidez, oso ohikoa da, jende ezberdinetako, adin ezberdinetako jendea elkartzea, ez orduan daukazu, tipo bat 30 urtekoa, igual bai eduki duena esperientziaren bat zentzu honetan eta jo que egintzel mugimenduan bukatu duena, ematen aholkuak edo ideologia hori txertatzen 14 urteko mutil baten buruan. Bai, azken finean badago ratintarte bat, dinamika bat ere... Ez duena denborarik izan ere esperientzia hori bizitzeko, ez da... Baina, bueno, eske ja... Ez que malo urte, oso zena sin más, ez que zintzera intzela izan. Ez que dago momentu bat... Zintzu eman denbora, oso denbora. Dago momentu bat zeitan, igual, intzela izan zaitezken, zure bizipenengatik, ez, edo... Ez dugu konpartitzen, baina, ulergarria izan daiteke momentu batean frustrazio hori, ez dakiz zer. Eta gero dago bigarren momentu bat, zeinetan ja hori azten den reproduzitzen ja era ideologikoagoan. Horrein barriara baliabideak eman eta esan begira, ez da errua emakumena, ez da erro kontua jakin martzola kudeatzen hori eta frustrazioei bide bat ematen ez, olako modu punitibista beharrean behar bada modu bat pedagogikoa ez dakin nola esan. Gero hau ere. Gero, eta ez gaizki ulertza, ez da txuriketa bat, ez da indarrak entzeko, pero, karo, gero gongo ere bai peina asko sartu dela hor, eukitzagatik, zentzu batan komunitate, rollo, ez dakit zer den, igual naiz
klaseko friki bat, ez ditut lagun asko, nirekin sartzen dira, eta esatet, dago ni bezalako peina, que realmente ez peina politizatu dagoen jendea, ez, rollo, ja daukazuna honekiko kokapen bat, eta ja, balore misogino batzuetatik egiten zu, pero esatezu, eske peina uni bezala da, marginatua dira, frikiak dira, ez el pringao de la Game Boy, oso sana detu lertzen da? Bai, azkenan igual babes bezala, ez? Ez dago txuritzen, Ez, baina azken fian sentimendu, gizauek sentimendu bat, ez? Eta aldi berean hori, sortzen dituzten zirkuloak edo apoiatzen diren zirkulo horiek dira oso toksikoak, pues, esaten duguna, ez? Eta pues, oso sartzen zarena barruan eta ezin zela atera, gero. Azken fin horretzen dira baita gizatasunaren barruan dauden beste kezka batzuk eta aiten abideratu antifeminismo horren barruan ez entzu batean. Berengetzat oraingoz zorionez ez dugu komunitate aktibo intzeliatzea, baina baitugu antifeminista asko Euskal Herrian zoritxarrez. Zuek amaitzeko bezala, zuek zemezu emango zeniekete gizon antifeminista horiei edo gizonei zelan keta inberzu, horako mezu zuzen bat, motza. Esan barzuten eslogan bat. Zortziko txikian. Ez que nik bitxiskat kontra esana. Ze beti feministan ez ez broma, pero es que beti ere laguntzen egotea peinari, sin más, es que tontoa zera ere bai, pero bai, sin más, ez dakit, mezu bat, pues, sin más, izan zorion txu, no pasa nada, oso se puede ser feliz. Ez politizatu dena, oza, zure desirak ez betetzea ez politizatu, ez da zer pasatzen, ez eraman hau diskurtso antifeminista edo misogino atera, sin más, ez dezu zertan txortan egin behar, ez dezu zertan harremandu behar neskekin modu batera edo estera, sin más. No sé, ez eman nahi beste garrantzizk ez dakit. Ja. Bai, nik esango nuke horrelako pentsamendurik badaukazu esan dezazula. Eta eman aukera jendeari jakiteko pentsatzen duzuna eta rebatitzeko. Porque gertatzen dena askotan da, jendea ez dela usartzen honetaz hitz egitera, pentsatzen badu ere edo. Sin más, pues esan eta rebatituko dizute. Eta lagunduko dizute, seguramente. Azkenan da, verbalizatzea zure sentimenduak eta eta zuk barruan saitzen duzuna. Zure frustrazio hori, karo, jende asko ez horretarako espazio horik. Pues bueno, militatu. Eta ingo dituze lagunak. Militatu. Saiatuko gara esku bat ematen ongitorrian guztian, ez? Bai, eta honi beste aholkat emangoet ez jarraitu mesedez Elon Musk eta kriptoanaiak. Hau azkeneko eslogan bezala. Ez zerako konbiatu zoragarrik eukitu egon gau. Ze ondo gizonen artean. Gora gizonak. Bat gehiago sentitzen naiz. Burro. Bueno, mila esker etortzeagatik eta txalo bero bat.